Batzu dira euskaldunak, besteak euskaldun gai. Hizkuntzaren jatorria ez dugunak galdu nahi. Odoletik baino hortik gara gehiago anai. Guk ere bai, zuk ere bai, esan euskarari bai. Bai. Bai, baina nik uste dut izan behar dela euskalduna atarrabia 2000 eta hoi. 2000... Berrogei. Bai. Urte asko. Bai. Urte askatu. Posible guztia da, baina ez dakit oso zaila izango zen. Nik uste dut esfortzuarekin bai posiblea dela, baina hori, ez dut oso hurbil ikusten. Por supuesto que ha sido euskaldun, desde su nacimiento como municipio y durante muchos siglos la población de Villava habló euskera y en gran proporción solo euskera. ¿Qué ocurre? Que los historiadores trabajamos con documentos y entonces nos encontramos ante una paradoja de lenguas que se hablan y no se escriben y lenguas que se escriben y rara vez se hablan, ¿no? O lo hablan muy pocas personas. Bien, pues con toda esa documentación, en el caso de Villava queda muy claro. No aparece porque esa población es mayoritariamente analfabeta. La educación, la instrucción supuso la castellanización, pero durante mucho tiempo fue algo de las minorías, de las élites. Por lo tanto, la gran población siguió hablando euskera, pero no quedó registrado en los documentos. Entonces, esa especie de iceberg que supone la documentación, que solo nos enseña una pequeña punta y nos oculta la mayoría social, en Villava apunta en dos momentos. Tenemos un proceso judicial de 1572 en el que se produce un conflicto en el pueblo porque el alcalde se considera, un sector del pueblo considera, que no sabe hablar castellano para ir como representante de la villa a las cortes. Si eso ocurre con el alcalde, que pertenece a la élite local, imaginaros lo que ocurre con la masa popular. Y luego tenemos un documento que hasta hace poco era el que planteó un poco la sorpresa lingüística en Villava, y es que es un documento muy tardío, es de 1805, se conservan las actas municipales por las cuales se refleja el cambio lingüístico. Es decir, durante toda la historia no nos ha hablado de la lengua que habla la población de Villava, y en 1805 nos dice que van a empezar a dar el sermón de Jueves Santo, que es la única parte de la misa que se hace en lengua que habla la población, lo demás es una lengua litúrgica, el latín, que van a empezar a hacerlo en castellano. Porque, y estamos hablando de 1805 y en la cuenca de Pamplona, ya la mayoría de la población lo entiende. No quiere decir ni que lo hable bien, por supuesto que lo sepa escribir. Quiere decir que en el siglo XIX queda acreditado documentalmente que durante todo ese largo pasado de siglos el monolingüismo ha sido la regla general en la población de Villava. Naiz Moskoa. Niondu nintzen, gero, morro jondu bainez urte askoz, Itxaso, Basaburua, Maior ondu naiz. Hamik urtetek azita, hemen zortzio goi urte pilatzen. Antzirin euskalduna, dena. Zarrak, oia, adinikoak. Guazteak, ezekin inok, eta nik banakin, bino, joan nintzelaik, Goldaraza, ze urtetan Arzaikoan, hain aitortan eta monakin ikasen duan. Zati, berak ezakiten erderaz. Zatik, nire gurasoak, nire aitak eta amak egiten beti euskera zelkarren erdio. Eta orduan eskolan, espazinakin erdera zematen ziten egurra, eta katzen zen Franko horren kantak eta gauz horiek, ziren baita, ikutientzio gauz horrek. Ez zuten guia guzti, nio gorren gati. Zatik, batek egin eskola bat, espazinakin erdera zen kalbari bat. Baina, gauzek aldatu gire eta beharrik, ez dela. 1900
irugaita amikan entorretzuna bizitzera. Atarra etorrentzenak, hemen ikin zuen denak erderaz, ez zion hemen euskarik. Zerati euskara zehon, bizkoa nik uste kastikatuta zehon, o jendeak ez zuen nahi. Eta alabak izan duen ikulak, amena nikuan, batez ikandara. Gorduan da, debekatu zete. Gorduan, nire umeak eman ikun, azakitin euskaraz bio, nire ni bezala, eta eman ikun, Dominikatara, eman ikun. Oso pozik nuen duzen, no? Eta, gero da txarra, atzen duzea dela euskaraz, bioi. Berriz hartu dute euskara, eta haide euskaraz. Eta nire lau biloa batakitu euskaraz, bueno, harrapazka. Hizkuntza batek behar dituenez, nola eta non egina. Ba, gu etorri ginen, errentitik etorri ginen, honea, lanea. Iarta bederatzi, Irurogeita Irurogeita behatzi, ba, urte bat. Urte bat. Eta bederatzi, bai, etorri ginen. Eta, klaro, anai jaionen anai zarrenak, Ramonek zituen bi urte terri, eta, kao, beti hortan izan, nun batea hasi behartzen. Eta ez genak igun, noa jo, eta zer egin, eta beste iketzen, be, Lorenzo Goikoa, eta gero frantsesak burladan, eta esaten genuen noa, noa, abieti, eta egun batean, goiz batean agertu zen, ba, hartu genuen, periodikoa izaten da, bueno, horrela dela hori, hartu genuen, eta, ahi ba, es inscripciones para el registro Padre Ziganda, para el Colegio Padre Ziganda, en Euskera, tabla. Eta orduan, aita juntzen, beso, irun goratzen noa juntzen, Iruñara noa pate, deitu genuen, eta juntzen, eta etorri zen, eta esan zen, bueno, ya Ramon zartuko da aurten, eta Padre Ziganda, eta guk ez genak ikun ezer gainean. Ah, pues oso, ongi, konten. Txantreatik etortzen zen, beste mutxiko bat, eta hartzen zituzten etxean, eta burladara etxe batea ematzen zituzten. Tan, etxe batean hor, gela batean, pues elkartzen zian, ze bat izango zian, lau, bost, hola. Eta gero, junginan, lehenbizi apade, a kolegio amigo, lehenbizi, da gero, San Juan de Diosa, eta gero, ja, honea, Bilabara. Hemen, atzeko aldian, sortu zen, nire horreimena da, ja, honea pasa ginenean, ja, bi gela ginela. Bai, nire gela 17 ikaslesian eta beste gela 20ren bat edo. Bai? Eta Atarribiatikan ba, bakarra nintzen. Nire beti deniko lagunak Atarribiakoak izan dira, eta denak erdaldunak, eta hain zuzen ere monjetakoak, ez? Garo, garai hartan ere bai, familia batzuk erabakitzen zuten, ba, neskak edo monjetara zihoaztela, eta mutilak ikastolara. Iruñako hasian direnak, baino hemen pues atzak pues Roncaletik eta etorriak bere Atxonak eta Baramonak eta hola ta. Bai, hoy sumatzen zen barrendi euskeran kontua. Adinakin konturatzen zea, ez? Nola guk normaltasunez bizitzen genuen, ba neska mutilak elkarrekin egotia eta, bai? Eta gizarteak etzula horrela ez dakit ikusten, bai. Ikastolak beti izan du esan duzuna, bai. Oso eta aurrerako ja. Oso. Bai horretan, bai hizkuntzetan, bai guk frantsesa txikitatik ikasten genuen ere bai. Eta ikastola Padre Zigandan ikasi dugunek, ba, gero ja gure familiaekin euskara aukeratu dugu, ez? Haiek hitzeko. Eta orduan hori sumatzen da. Ni neuko hain jasotzen ditut nire ikasleak izan dakoak. Bai? Osa, nire Padre Zigandan lehenengo DBH-en eta garaiko eta 7-8 mailan lan egin nun, hasiera batea sartu nintzen ean, eta orain horiek batzuk lankide ditut eta beste batzuk guraso, ez? Eta bere seme alabei klaseak ematen. Orduan hori ikusten ari gara, ez? Bela unaldien hori dikuan. Agazki zarrei kendu diet hautsa gaukoan Bakota hiri barre artean Zuri bentzezko unerrepika ezinak Du aldatu genuenekoak Nol aldatu garen Atzerrira egin dako bidaia azte zinak biluzik ifeldorrearen aurrean iuraturik Istanbulgo bazarra hundian tangotan Buenos Aires Atarrabian pasatu zen nolako inkesta bat galdetegi bat hori bi urteko
Umeak zituzten gurasoen artean, galdetzeko ea ze aukera izango zuten, hori sortzen bazen gela bat euskaraz udaletxearen menpe. Ze berez, badizi gandak ez zituen Atarrabiako ikasleak hartzen berez. Denak ez, hartzen zuen baina lekuri baldin bazegoen. Orduan jendea prestegoen eta orduan sortu zen 80an lehenengo gela. Orduan sortu zen, edo sartu zen irakaslea, Eli, egon zen lako konponketa bat, ze berez, soldata eta abar ordaintzen zion padezi ganda. Hemen etxegoelako dirurik, zorrak hor galditu ziren. Eta gero, hori, baina oso pixkat hazia hor sortu zen, eta gero ja urren gurtzen bigarren gela bat sortu zen, Esteban Armendari zen, urrengoan urteko urtero joan zen gela bat gehitzen. Eta 83an, 84an, elkartu ginen uarteko han zegoen udalerri ikastolarekin eta murratakoekin daia sortu zena proiektua mantenuen bat, berez, suposatzen zen legeak baimentzen zuela ikastola publiko bat izatea, nahiz eta ez izan Nafar gobern, ez izan estadukoa, baiz eta udalena, pixka bat udalerri ikastola gero sortu zena, baina hori zibuten dut, ez? Tarrabiako hau tzailege gaur egun amalur dena han sortu zen ere bai, 1988an itxi ziguten ikastola, zoe zegoen momentu hortan Nafarroko gobernuan, izugarrizko borroka egin genuen, gasoak, irakasleak, zatitu zen ikastola, eta bueno, ba, borroka gogorra izan zen, eta 1988ko azaroan ikustu dugu, urrian izan genuen azken bilera Nafar gobernuan, eta azaroan ja moztu zen, eta ja likidatu zuten ikastola, eta pasatu ginen nolabait gobernuaren menpe egotera. Nik uste dut gurasoek ez zutela nahi ere guk gaizki eraman genezan guzti hori, ez? Baina nik oratzen dut, ze sensazioa bizitu nuen, esan ziatena nire gurasoek ikastola itxi nahi zutela. Eta posible, nola itxi nahi dutela. Eta orduan hori, ez, bidaiak esatzen. Platara, onera, estera. Gurasoak buru belarri sartu ziren, nik ez dakit euskal zale izan daiteke momentu hartan, baina bueno, apostu egin zuten da, benetan txalogarria da nola baiteko ze arriskutan sartu ziren, hori jakin gabe ze etorkizuna zen, baina bueno, ilusia bai zegoen, eta hor sartu ziren buru belarri. Ba, bueno, nire kasua berezia izan zen, ba, ni bai, iritsi nintzelako ikastolara, nire guraso euskalduna dira, eta nire itxin nintzen eta denek egite zuten nik ezagutzen izan hizkuntza batean. Orduan nik bai ikasi nola gaztelera ikastola. Ze azkenean beraiek ere urbiltzen ziren nire gana, gazteleraz egiten ziaten, eta azkenean pos. Ikasi nuen, ez zegoen besteri. Bai. Hombre, hori gaur egun ere gertatzen zaigu, etortzen dira ikasleun ikasle euskaldun petu-petuak eta hemen primeran ikastetxe gaztelaniaz. Alderantzizkoa kostatzen zaigu gehi. Ba, gero ja urteak pasa ala, ez? Zuek pues euskara ikasten joan zineten eta zuen artean batzutan gazteleraz egiten zenuten, baina nire gana beti urbiltzen ziren euskaraz, denok, beti. Eta nik orduan ja banekien gazteleraz ere, ez? Baina ez dakit hori ere... Baina referentea zinen? Referentea nintzen, bai, bai. Atratzen ginen ikastolatik edo, patiora edo, plazara edo, ginen los baskos, ez? Duan ba, geunden markatu, ez? Inkus dut ez gintuela eragiten, osea, berdizitza dugu, baina bai markatu. Gainera izan zen nola, baditu genuen bere espazioa, eta... Bai, zitzaien gustatzen egu... Hemen egotea. Hori bai nabaritu genuen. Baina gure arteko harremana nik uste dut oso, hori, oso indartsua zela, edo ez dakit gu oso ziur egon den gu ginen az eta gu geneukan az ez, eta nik uste dut, ez dut sensazioa gaizki pasan nuenik, ez? Eta gero, urtean zehar jende hori, karo, ondia egiten zaren enean, gero enbidia ematen genion gu euskera genekiela eta beraiek ez. Ba, batzu dira, ez dut aski. Guri pasatu zuen, gu alamabio gamai dutekin ez, baina gero gehi dutekin, gu jaz ginen los baskos, ja, bai. Eta ez ginen los baskos despektibos, ja, bai, ginen bai, euskera genekien, berdea, eta hori... Bai, baloratzen da nola baitez. Bai. Euskera, eskola publikoetan Barainainen zegoen sartu eta gutxi gehiago, ikastetxe bat ero. Beraien zaginen los baskos eta defendatu behar genuen oinarritik gure lana. Ze guri galdetu izan ziguten ja lehenengo bileretan, ja pedagogikoa gote zen ikasle bati hiru urtekin bigarren hizkuntza bat sartzea. Ba, bai. Olako gauzak entzun genituen, eta ez irakasle argunt batek, zanote, ikasketa berezia zituenak.
alde ona izan zuen, honea etortzeak jendeak galdu ziola beldurra euskerari. Orain euskera erran zuten da, lan izugarria egin du etxe beltzak, gau eskolak. Niretzat oso garrantzizkoa da eskola herrian bertan egotea. Zergatik, hemengo harremanak gero zabaltzen dira plazetara. Eta orduan naiz eta inguruak galduna izan, beti zerbait eskapatzen da euskera. Zorduan horrek, nik uste zabaldu duela kaletan eta euskera erabiltzen. Iruñan, enteratu nintzen nola klase bat hasi zirela eta hala, eta han hasi nintzen ikasten, eta gero bestea bezala irakasi genuen, bat ez zede gauza baten gaten, ez ziren irakasleriko. Hemen nintzen, ez zegoen nintzen, eta... Amonari hitzak entzuten izkion, hitzak eta erakusten zidan zenbatzen. Enteratu nintzen hemen Atarrabian klaseak eman behar zirela, eta pentsatu nuen, bueno, pues orduan apuntatuko naiz. Garai haietan gau eskolak deitzen ziren. Naiz eta egun osoan aritu, ba, gau eskolak eta ja beranduago, pues Arturo Campion izena hartu zuen gau eskola horrek edo eskola horrek. Ni horitzen naiz garai haietan gure tresna euskara ire laguna Patxi Altunaren metodo bat zen. Eta ikasitakoa pues irakatsi behar genuen. Ordu zer, pues berriz ikusi lehenbiziko urtean mandakoa eta genituen apunteak eta prestatzen genuen klasea eta bueno, eta emartera ausartzen ginen eta emeta ematen genuen. Eta bena, begira, adibidez hauek ikasi dute. Gure ikasleak izan dira. Eta lehenbiziko klaseak hori izan ziren. Elizbarian zegoen Karlisten egoitza. Eta gero, ba, bueno, Etxebeltzan zegoen ere Nagusikalean, Etxebeltza elkartea, baina hori ja beranduago. Eta hor ere izan ziren klaseak, baina eskoletara pasatu horretik. Baina motivazio handia zegoen euskara ikasteko. Orduan ez egon ETV-rik, ez komunikari euskaldunik, ez irratirik, ez egon ezer, gero, baina, iruroita amargarren amarkada bukatzerakoan, hor sortu ziren Euskal Egunkariak eta ja, beste ja, Franco hil ondoren pues, sortu ziren egunkariak, irratiak eta bar, eta ja, aldezkari. Beste baldintza batzuk sortu ziren. Ukitun hor labaginun jakin beharra. Euskara jakin behar doi. Denbora ezin da konparatu. Garai hartan guk ikasi eta gero ez genuen girorik. Melek oso guztokoan zituen afariak. Ez? Bai, oroitzen, bai, klaseak, bueno, bai, klaseak, baina batez ere afariak, egiten genituen afariak eta gainera oroitzen naiz, Jose Mari Iturri aurreko eguna joaten zen karramarroak hartzen, bai, karramarroak hartzea gure afaria dako, bai, horretzen zara? Ezen afaltzeko zen egoteko, bai, eta gure bai. Girokoak eta... Gai hortan zen maskoen zen, ez bai zen euskera, ez nahi zen euskera, haitzen zen maskoen zen, o el basko, basatzen den el basko. Hola, zerbait arraro bezala. Ta, claro, arraro zen, baina ez zen arraroa. Gure etxete, inork ez egin euskara segiteko, baina hitzak bai. Eguneroko gauzetan euskara bagi duen, pues. Mandarra, zaborra. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Bat korrika, bi korrika, mila eta korrikari. Euskal Herri guztietan deno bai euskarari. Eguzkiak sor lezake milaka argizuzi, hizkuntzari gabe gaude utxik eta biluzik. Ez dugun nahi euskadirik, euskaraz izan ezik, esan baietz eta korri ez gero orain baizik. Mat, 2019 korrika. Excuse me. Korrika! Adi pasatuko dut
zerrenda Jesu imat moazel, olala Fati fati den soinua Olala, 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 lortzen merezi duguna, martxan jartzen azteko egin zazuplika, ez dugu presarik helburu argi dagota, pausuz pausu, gure ritmora, gure ritmora. Karreka luze esaten da, zergatik beraiek asmatu dute izena. Jende asko etortzen delako eta asko egoten garelako jolasten eta ongi pasatzen dugulako. Erikarzu esan nahi duetan, egiten dutela manualitate luzeak. Euskara... Zagin. Kaleko gintzak ez, kaleka luze, pues kale, igual, zakit. Karika da ofizina. Ofizina bat luzea. Ez dakit zer da karika luze, baina izen hori gustoko dut zeren momentu oso politak izan ditut karika luzen. Itzen atzean nortasun bat daukan, mundu txuma da gure hau. Izen bururatu zitzaidan niri, ni irakurri nuen behin egunkarian, Euskaldunon egunkarian, itzizuteneko ura, pues ez dakit laro gehieta ma piko urtean, irakurri nion Kike Díez Dulzurruni artikulu bat non aipartzen zituen kopla batzuk. Iruña herrian eta kantatzen ziren euskarazko kopla batzuk. Esaten zuen, karrikaluze bilebako, tipu lazorro uarteko, ez dakit zer, kantatzen zituen gauza batzuk, karrikaluze bilebako, karo, biztan da zergatik deitzen zaion Atarrabiako jendeari karrikaluze, ez? Berez kale bakar bat zelako Atarrabia. Eta niri karrikaluzeren zera hori geratu zitzaidan eltzatuta. Galdetu zian lagun batek. Haizu, pues behira, ari da zutaz galdezka tipo bat, Oskar Zapata izenekoa, bakitzun ordean, pues bai, badakit, eta jo, pues zuta hartu du nahi duela zurekin kafe bat, ila hoste, eta ni, bueno, pues bale, eta berak azaldu zian. Zer zen Euskara Elkarten mugimendua, eta bar, eta berak antolatu nahi zuela, eratu nahi zuela, alako talde bat, Atarrabian, eta ari zela euskaldunak bilatzen, bera ezena Atarrabiarpetoa, oza, Atarrabiarpetoa bat, Atarrabia bizitzera etorri zen, baina ez zuen jende euskalduna zautzen, eta pues, hori, ezagunen bitartez jo zuen negana. Eta, bueno, gero ia elkartu ginen bos pasei, nik uste azkenan ginera zortzi lagun. Esan daiteke babai ezia jarri ez dela, zuk aipatuzun bezala da zuen ere aspalditi gainera pospazioan da ikastola, dere du publikoa, ikak ere urte zentera bat zuen Atarrabian beraz, esan hori eziak botata zeudela nonai, eta gero agian falta zen bai, ba, gorputz bat, ba, hori inbatean, hori bide batetik, ba, eramateko ez da. Bueno, garai hartan, garai bertsuan, Iruña herrian, Iruñan berean karrikiri ari zen sortzen, sortze prozesuan, nik aukera izan nuen hori ezagutzeko, eta horren atzean zeuden oinarri teorikoa, nola bait, eta argitu nindun, ba, niretzat berri, bide berri bat ikusten nuelakoz nolabait aurre egiteko Euskaren erabileran oso zentratua eta nolabait garai hartan zegoen joku politiko horretatik kanpo, ondoan baino kanpo kokatzeko Euskaren bueno, erabileraren gorpuzte hori eta kanpotik etorri izanaren nola eta usamiak jokatu dut, bueno, pues, ahalako zerbait planteatuko Atarrabian, ez? Eta hortik hasi ginen, ba, kafeska, kafetxe, kafe gintzan edo, jendeari kontatzen nahi zu, hau egin nahi dugu. Ni kafe gintza baino lehenagokoa naiz. Euskara genekien askori bidali ziguten eskutitz bat, eta ni bertaratu nintzen halako bilera batera, eta ez dakit, duela urte asko, eta bertan ziren Mikel, Oskar, agertu zen nirekin lehenengo aldiz ere Patxi Arze, ez dakit zenbat ginen, 12 osotara elkartu ginen egun horretan,
Eta hortan sartu nintzen. Eta bueno, gero bilera gehiagotan elkartu ginen eta bai eta kafegintzaz hitz egin zen. Bai, eta zuek bai kafegintzakoak zarete. Baina ez horretzen kafegintza edo garagardogintza. Egia esateko oroimen lausoak ditut eta Mikelekin hartu nuen kafea eta claro, berez, hainbat informazio eman zidan, da lehenago aipatu duena, ez? Iruditu izan, proiektu freskoa eta garai hartarako nahiko desberdina, ez? Puntuan hartu behar da, berez, 1988, 1989 zenolako urteak ziren, eta garai hartan behintzat, nigi jaso nuen informazioa zen, azkenean, ba, bueno, nola baitere, alderdi politikoen liskarren gainetik ibiltzeko elkarte bat zela, eta adostasunak bilatuko zituena, eta hori niretzako oso digarria zen momentu hortan. Kareka badak, azkinela izketan, etortzen ginela hemen, etxe motxak kutxokora, eta azten ginela hemen Oskar oso zehatza zuen dokumentazioa, eta nola egin behar diren, ze liburua ze hori dutzen ez pasatu zegoela horreko liburu bat. Zepetzen teoria hori. Torri zitzaidanean Zapata eskertu nion, lehenengo bizitan bakarrik etorri zidan, pues hori ekarri zizkian, folio pare bat, asaltzen zian zertan zatzan rolloa, eta dena zegoela oinarrituta Zepetzen teorian zela berak idatzi zuen idazki bat erderaz, un futuro para nuestro pasado, zen Zepetz, José María Sánchez Carrión, deitzen zen Zepetz. Eta un futuro para nuestro pasado horretan, zatzan, zera, ideologia guztia. Dizen, manifiesto komunista bidera mar, osea, zen pasada bat. Nire kasuan behintzat gogoratzen dut, bueno, hainbat informazio eman da gero, ez dut gogoratzen zer nolakoa zen dokumentua, baina Zepetzen teoriaren inguruko ohar bat, horrelako zerbait zela, bere momentuan, bueno, nion kasu gehiagirik egin, baina gerora azkenan kontestuan jartzen duzu eta hori bakarrik afarietan. Baina afarietan bai egiten zela, bai, goratzen dut, daukatarako irudia Baza Jaunen, zurekin, Bitor Fernandezekin, eta hor teoriari buruz. Edalontzia komunikatzen, bai, baso komunikanteak hor. Baina, hor jarraitu genuen. Baina, ez ginen mugitu, bai, egia da. Bai. Zera, baso komunikanten zera, espiralak, agertzen ziren gauza pilo bat, teorian gero, egia esan, pues hortan. Hortan oinarritu garela taldea aurrera ateratzeko. Zinezkoa zen tita batean dena, ez? Horrek prozesu bat behar zuen, oso prozesu luzea, eta baina gai hartan gauzak oso ezberdinak ziren, ez? Eta giroa eta kaleko mugimendua oso ezberdina zen, orduan oso bide luzea zen, eta denbora behar zen, gauzak ongi egiteko eta denbora behar zen, mamitxuak ziren. Hori bai, etxera bueltatu buruko minarekin ere, batzuetan ere, bueltatu egiten ginen, hola. Baina nik uste bai biltzen ginela eta eztabaida sakonak egiten genituela, baina arata guztiz ere nik uste dut urte pare batean bagenuen bai izena, estatutuak, bagenuen ere lokala, nik uste dut urte pare batean, lortu genuela guztia, osea, gozta guztia horiek, orduan. Osea, ez da hainbeste denbora, osea, horrein ikusita, badibi baietz, baina ez zen hainbeste, bueno. Eta gogoratzen dut, nizartu nintzenean hori 9 ziren, sartu ginen 3, 12 ginen, eta 3 urtetan, 4, 5 urtetan, 100 baino gehiago, osea, ezinezkoa zen, ez nuen sinisten, bai, polita. Oskar eta Mikelek ongi barneratu zuten, bai, eta oso ongi zekiten nondik nora joan nahi zuten, bueno, Oskar eta Mikel esaten dut, baina, bueno, jende gehiago zegoen, eh? Bai, eta azkenan iruditzen zait intuiziotik edo, bai. Baina gauzak oso ongi egin zituztela. Nik uste dut, pixka bat gure, nik buruan dauka dena bintzata, gure nahia etzela ekintza konkretu batzuk egitearekin ez genuen aski. Zerbait gehiago nahi genuen, zerbait iraunkorragoa. Uste dut hortik gure gure usteak hortik joan zirela, bersapari bat, edo euskararen eguna, edo antolatzea, edo horrela, hori bazirudien toki guztietan egiten zela, baina ekintza soilak zirela, ez? Eta orduan nik uste dut, gure hildo nagusia edo kezka nagusia hori zela, iraunkorra zerbait egitea. Aldarikerietatik kanpo eta bakarrik euskaran zentratuta, eta zabalak, irekiak eta heterogeneoetasuna bilatu zen, lehendabiziko momentutik
Zerrenda osatxerakoan, nik aholku bat jaso nuen. Irakasle bat gehien ez ere. Bilatu ezazu, harakina, aktoreza, pilotagilea, hasi baitezen irudikatzen zer den herri bat, eta herri horretan dauden paper edo rol horiek guztiek saiatu integratzen elkarte batean, elkarte deitu genuen, azken batez euskal komunitate bat sortu nahi genuelako Zaparralde. Merkataritza kanpaina, euskaraz nola nahi hemen ere bai kanpaina, Karkilekin batera egin genuela, 2000 urtean esango zen, bai? Dendaz denda, euskaldunak zirenak hor identifikatzen zen, hor bai ikusten genuen arazo bat, ez askotan denetara joan eta ohitura beti gazteleraz egin beti erdara. Edo jakin gabe, ez? Sorpresa izugarriak aurkitu genituen, ez? Euskaldun asko zeuden, baina identifikatu gabe, orduan identifikatu modu bat aurkitu genuen, beraiekin hitz egiten eta beraien ardura edo konpromisoa ere eskatzen, ez? Eta bakotean ikusi genuen euskaldunak atarraren pentsatzen genuena, baino euskal komunitatea zabalagoa zela, ez? Eta zuka ere, nik ustut bera bat sortu genuela, bai. Ez da? Zuka bera da, bai, bai. Hasiera batetik nik ustut argi izan genuela ere, edabide edo kakotzen artean, edabide txo bat behar genuela herrira ez zabaltzeko, ez da? Lehenengo alea, atera zen nola zuen izena garai hortako UPN-eko zera alkatearen emaztea atera zen hitz egiten, lehenengo portada izan zen bera. Nik uste herriari polita iruditu zitzaiola Hilarioren emaztea agertzea. Ze ikusten zen euskara etzela, euskara dela, eta jendeak euskalduna izan daitekela edozein ideologia izanik, edo orduan euskara Karrikaluzek hori bultzatzen zuen euskararen erabilera. Gauza guztien gainetik euskararen erabilera. Eta justo hori bera agertzea izan zen, hori, bai? Gintzen nuen, zukako lehenengo bai, alako, bai? Logotipoa, ezakit eta gero pues, lanpoltsa, gogoratzen dut, bai, editoriala, ezakit zer, osea, ezakit hasierakoa gero maskota bat ardotx izenekoa. Ardotx, bai. Esan ziaten, sortu gabe, sortzen alduzun, eta bueno, ziren oso marrazki xumeak, baina, bueno, gustatzen zitzaia, bai. Nola pasatzea denbora marrazkitan, eta, bueno. Ni, bueno, betidanik euskalduna jaiotzez, ez, herri txiki batekoa naiz, eta, bueno, atarrabia, bueno, behar hori sentitzen nuen, ez, jo, azkenean lan egiten nuen euskaraz, familiarekin euskaraz, eta atarrabia noiz neukaren inor horrela euskaraz aritzeko, edo, bueno, eta aukera polita egitzen, bueno, euskaraz bizi alizateko lekutxo bat izan zen, nire sartzeko modua, etxidaten kafeirik eskaini. Batetik bestera sartu nuen, ikusi nuen nire burua, hor budu belarri sartu aia, txukaren funtzionamenduan, eta, bueno, bai, budu belarri. Euskarak ere kabitxo bat izan, zezan eta rabia. Nabiziko esmoa zela, bazkiden arteko komunikazioa lantzea eta formazioa ere bai, ez? Ba, soziolinguistikan edo horrelako negozioetan, ez? Horrela hasi zen, baina gero ja hasi zirenean, merkatariekin lanean hasi zirenean, horria ikusi zen posible zela handitzea eta gauza gehiago sartzea, kulturekintza zirela eta artistak elkarrizketatzen ziren, agenda ere bazegoen, garai hartan zegoen horrelako horik, ez? Ez dakit, gaur egun, internet ere zegoen, iaia, orduan papera zen nagusi eta horregatik paperezkoa zen. Pues helburua pixka zen, atarrabian dauden euskaldunak, bai pertsonak, bai kultura arloan aritzen direnak, merkatariak, kolektiboak, pixkat elkarri ezagutzera ematea, ez? Eta, pues, baldin badakigu gure harakina euskalduna dela, agian aldizkarian ikusten dugulako berari egindako elkarrizketa bat, pues agian urrengo batean lotxa hori kentzen dugu eta harengana euskaraz jotzen dugu, ez. Eta orduan pues erabaki genuen pues buelta bat ematea horri, hartzea bait batetik Karrikaluzeko gaia zirena jorratu baita, baina agian Karrikaluzerekin, inkluso Atarrabiak
dekin zerikusia izan ez zezaketen artikuluak ere bilatu, ez? Interesgarriak izan zitezkenak eta bueno, utzi genuen hilabetero egiteari, hiru hilabetikari bihurtu zen eta bueno, horri kopurua ere handitu genuen, koloretan ere diseinatzen zen eta bueno, hor diseinuak bazeukan pisu garrantzitsua. Egia da, hiru hilabetero etortzen zenean, pues, begiratzen zenula irakurri baino lehen, abertzen olako argazkiak eta irudiak eta komposizioa zeuden, ez? Nik uste irakurren aldetik aldea bat zehola, ez? Ba, etxera heltzen zenean suka, ba, labek ikusten zuten horrela gainetik, et, baino, pui puntu zero heltzen zenean, orduan bai. Eskoza zarrakastan dira. Hasieran bi helburu markatu zizkiatela, nahiko argi, ez? Euskara tresna bezala erabili, komunikatzeko tresna bezala erabili, baina mundua zitzegin, ez? Eta bueno, ordurako ja asmoa zen ba, internet eta erabiltzen hastea, eta pixka bat bai puntu zerok bai izatea, ez? Nola baiteko hori, lotura hori bilatu hartzailearekin, ez? Osa, ez izatea bakarrik, bari, ez? Hori ere irakurle pasio, baizik eta, bueno, horre gero eskatu jende bati bertan parte hartzeko, artikuluak idazteko. Gaur egun, internetek hartu duen pisua ikusita, ikusita baitare, nolabait 2.0ok betetzen zuen alor hori, pues, ez genuela umezurt guzten zen, baude beste aldizkari eta egunkari hori estaltzen altzutenak. Eta ikusita, batez ere, gazteriak kontsumitzen duena gaur egun irudia dela, bideoa da, pues, pentsatu genuen momentu hori ona izan litekeela, pues egu salto hori ematen saiatzeko, ez? Eta edukiak bideon bitartez eta hizkuntza hitz eginda erabiltzea. Bueno, pues izan zen nolabait tamaina ertain edo handiko lehenengo kontzertu antolatzen genuena, ez? Hasiera batean izan zen ezakit nork lortu zuela kontaktua modu merkean edo etortzeko, gainera diskoa grabatu berria zeukala eta bat batean joan zitzigun pilota nolabaita honditzen zen, bai, mesede bezala bai, baina musikari ezakitzen bat etorriko ziren, soinu ekipua behar zutela, bola handitu zitzaigun. Eta bueno, zorionez arrakastatxo izan zen, jende pila bat etorri zen. Eta... bai, ala diote, mi gaiztoek ala diote. Irureun sarrera saldu eta lareun lagun ginela, ezakit. Ala diote, nik ezakit. Pues hor gertatu zen aurre ikusita genuena, baino jende askoz gehiago etorri zela. Eta agortu zitzaizkigun sarrerak eta bazegoen jendea oraindik zain sartzeko. Zer egin genuen, kideen guztien sarrerak hartu, osea, hartu eta birsaldu egin genitun. Eta bai, hori izan zen mugarri bat antolatzen genitun gauzeetako garaiaetako ekitaldietan, bai. Egiten genuen edo antolatzen genuen hor den helburua zen, jendea bildu, euskaldunak nolabait saretu eta modu gozagarrian, ba, bueno, euskaldun txiko aukerak ematean, ez? Antzeslanetara etortzea, zen antzeslanetan, bai, publiko euskalduna etortzen zela, pues bueno, betetzen zituen nolabait helburuetako batzuk, baina ez guztiak. Gero kontzertuekin gertatzen zen, pues igual talde onak ekarri bai, baina horrek etzun ziurtatzen etortzen zen publiko euskalduna zenik era bat. Orduan geratzen zitzaizkigun pizkat horrelare bai. Hausnarketetan ero ikusi zen beharra pizka bat sortzeko beste mota bateko eskaintza. Jendeak aukera izan zezan, bertan parte hartzeko eta horrela euskara bihurtzeko tresna, ez? Ez bakarrik entzule bezala baizik eta jendea aktibo izatea eskaintza horietan eta bueno, azken bizpairu urte hauetan mantendu da pixka bat ikusleentzako hori, baina sortu dira ere beste tailer mota batzuk, beste eskaintza mota bat. Ba, guk antolatzen genituen horietan aleku txietan egiten ziren, baina gero antolatzen genituen bazkariak ere. Bazkariak eta meriendak eta afariak eta hala. Eta horren bidez ere, ba, biltzen ginen eta gure girotxoa ere lortzen genuen. Egia, lehengo
proiektu horietan, ba, artistekin kristona harremana zegoen, eta bazioa ez, eta etortzen ziren, eta, bueno, sorretan zinen beraiekin, eta... Bai, azkenean ikuste dut, afaldu dugula herriko elkarte guztietan, bueno, ez, eta hori da polita. Elkartekin bai da, hori beti da nik izan da puntu importantea kultur taldean, ez, ari txeretzakin, eta beste elkarte batzuekin, beti egin izan da elkartrukea. Ez dugu aipatu euskaldunon astea adibidez eta izan da oso oso potentea, ez, gure ibilbidean. Eta egia da nik azken urtetan egin diren ba horre lagun baten bazkari horretan holako gazte pila euskara elkartearen inguruan bazkari batean giro euskalduna euskeraz begiralez begiralde ba hoien arteko harremana iruditzen zait, hori euskararen erabilerari ba mantzaiola bultza da handia, ez? Eta batez ere igual ere beti dizaindu izan da hori begiraleak herrikoak izatea eta horrek egin du ere gazteentzako erreferenteak egotea herrian, ba uste hori dela karrikaluzek izan duen arrakastarik handiena, ez? Azkenean lortu duela gazteak bilduitzea eta horrekin batera jarduera ere aldatu da. Esan nahi dute, uste behiratu behar dela dena bere osotasunean. Kultur jarduerak aldatu baldin badira, ez dakit, azkenean ba, baita komunikazioko modua dela, ikusi behar da plano horretan, ez, bere osotasunean, eta da, jende gazte asko sartu delako, hoien artean sortzaile asko, ez dakit, gogo handiz, eta bere kuadrillatxoak egin dituzte, eta lehenengo euskaldunon astean nik negarra egin nuen ikusten nuelako. Ginen, ja Zapata eta biok nahiko veteranoa ginen, eta iritsi zen momentu batean non begiratu genuen karri bertxopoteoan. Ostia, ginen hor Zapata eta biok eta dena jende gaztez inguratuta oso roionean, oso bazegoen filin oso on bat. Jende euskaldun piloa, dena gazteak, dena ongi pasatzen, eta nik esan, ostia, Oskar, hemen zerbait ongi egin dugu, bai, bai. Eta horren bai, emozionatu nintzen egun horretan. Eta dena dela, jaga usa guztiak pizkat, lehen dut urtean finkatu zen helburu horietatik eratortzen diren gauza, dira, zer egin nahi dugu. Ba, identifikatzen nahi ditugu, nola, paisaje linguistikoa, euskalduna nahi dugu. Erakutsi nahi dugu, atalarian euskalduna badaudela eta badagoela euskeraz hitzeko aukera. Komunikatu behar dugu, zer behar dugu, komunikatu behar dugu. Nola baite halakoak, geroan etorri zen gazteekin lan egin nahi dugu. Ez, gazteekin bilatuko dugu modu bat, gazteek lan egin dezaten, bereien gustuko gauzetan, hortik sortu zen kuadrillateri eta... Ez ba, nola bai, bazen, bueno, zer behar da, erburu hori heltzeko. Etzen, goazen gauzak egitera, bezikan, pentsatu dugun horretatik, zer da egin dezakeguna, ez? Hori da, pizkate. Bueno, irankortasun ekarri dena nire ustez. Ginen lehen da izi Lasartera, eta horreko horrekin genuen bilera kuadrillaterikoekin, eta lan genuen, bez hori egiten aldugu atarra. Formazio zaio batean ezagutu genuen gara jartan, pasaian gauzatzen ari zen ikerketa bat, kuadrillateri izenekoa, geroan, egitasmo bilakatu zena, ez? Eta garai hartan behar zuten hainbat herritan, gune soziolinguistiko ezberdinetako herrietan, bai, ikerketarako taldeak sortu. Kuadrillak sortzen diren momentuan, zela adin tarte jakin batean, hor, ba, DBH... Amabia masei urte bitarte horretan, hor sortzen dira kuadrillak, eta momentu horretan, kuadrilla osoaren gana jotzen baduzu, eta kuadrilla osoarekin pasatzen baduzu gutxieneko lau orduko saio bat. Lau orduko saio maratonian horietako bat. Eta euskara, eta ordan, hizkuntza ohituretan eragiten baldin genuen, ba, ordan, kuadrilla horrek funtzionatuko zuen euskaraz. Hori zen ideia, ez? Gogoratzen dituzu taula horiek. Ai, bai. Osa, jaso bar genuen informazioa. Oso sistematikoa izan da zen dana, bai. Eta gero, egiten genuena zen, aztertzen genituen, harreman guztiak, ze hizkuntzatan egiten ziren. Esan genuen, kuadrillategitik, zer hartu behar dugu? Jo, pues hizkuntzaren, ez lanketa hori, azken behar duzu lantzen. Azken behar zade, baina bai perspektiba hori, hizkuntza hizkuntzoiturak, hizkuntzoituretan eragin nahi duzula eta bat,
hori, perspektiba hori, hartzen dugu, hartu genuen, eta horren gainean sortu genuen, pues bestea, eh? Bai, eta gero bagenuen beste pedrada bat edo beste labankadatxo txiki bat nahi genuena kendu, ziztada hori zela eskut bezalako sekuentzia bat lortzea. Euskaraz. Eta zaten joa eta gutxe, batik ez. Claro, bai, hartu, o sea, bai. Eta bilbidea, eta aurra, osea, ya larun blaietik, sartu direna, orain begiralean dira. Bueno, berro bat dago hori akostu bat, elkartearen egitura behar den inean profesionalitatzeko. Horra akostu ondia egin genuen, gogoan dut, egin genuen enda biziko bileran, esan genuen, hemen dik aurrera, ian 6 euro jarriko dugu, igual milan pela izango ziren. Ez, osea, hemen behar dugu fondo bat, kutxa bat, modu autonomoan funtzionatu izateko eta ditugun beharrak gu geok asetu izateko, bai. Aizialdi bai. Bestelako helburu batzuk zertatu eta... Eskuntzarekin ere erlazionatuta. Bai, bai, feminista, denetarik. Denetarik. Bai, sartu ginen. Adana, transversal guztiak. Eta ordan, hor izek hartu, sortu genuen horretarako, eh? Hortxe da, sortu genuen baino, kuali erdegin begirale dina egitxe ez ziren egin, bire eman genien sortu ezazuen lehen duzuela. Zuek zaitu gazte, zuek ezagutzen duzu herria. Bai, eta nik uste dut hori izan zela gainera, gure kezka, hasieratik kezka hori da genuen. Azken pinean, Atarrabian, etorkizuneko euskaldunak nondik zetozen. Aurrak ziren, gaztetxoak, ikastolat eskoletatik ateratzen zirenak, ez? Orduan hor egin behar genuen zerbait. Baina ez guk adinekoak edo, bueno, baizik eta eurek asmatu, eurek bizi, eta orduan honek esan duena, ez? Utzi genien, pixko bat uste dut, euren antolaketa egin zezaten, eta nik uste dut horrek bide hori interesgarria izan dela. Nik uste, guretzat filosofia oinarria zen, eta hau euskararekin lotua zen, lortu behar dugu euskara ingurune akademikotik atera, ez? Eta derrigorrezkotasun horretatik atera, eta bizkat gozamenaren eta ongi pasatzearen mundu horri lotzea. Bueno, praktikan aldatu genuen gauza asko, ez? Osa, aldatu genuen, aizialdi ideia bera aldatu genuen. Murriztu genituen saioak, ez? Eta parte hartzea ere, herrian txertatzea. Osa, horasi ginen hori da. Ilauteri eta parte hartzen. Eta gero oso importantea ere bai, beraien aktibazioa, beraien aizialdian, erabakitzeko... Kritikotasuna. Eta benga, eta zer egin nahi dudan nire denborarekin, eta zer egin nahi dudan, eta ze potentzialidad daukadan, eta... Eta asko galdetzen genien, ere? Pila bat, pila bat. Beraiek, esaten dira zu, ze proposatzen duzu, eta esaten dira zu, behar dugu, eskiatzera, dakin nara, edo, benga, pos hori ez. Eta, garo, bazen egitera, beste, pues hori, bestelako gauza batzuk eta ere, pues azkenean ere oitzen ziren disfrutatzera gauza sumeagoekin. Eta hori zen ere ideia, ez? Ez dela dena dirua, ez dela... Ez genien eskatze, kanpalditarako... Bai, aizialdi ez kontsumista ere, bai, hori egin lantzen genuen. Beti genituen gaiak hor, pues, seksualitatea ere momentu batean hartu zuen, bueno, edo harremanak, edo, ez? Ez, ba, bueno, ginelako hor batzuk gure pedradarekin, bueno, esteko zela, euskaraz egin behar zutenik ez esatea. Osa hori kendu genuen... Bakarrik behin esaten genuen. Hasiera. Eta esaten genien. Ez, eta esaten genien. Bueno, izen eman duzu honetan, eta jakin esaten hemen. Zer egingo dugun eta gauzaik, zuekin batera aukeratuko dugu, egingo dugu hau, egingo ditugu kanpaldiak, eta euskaraz egingo dugu. Ez bazaudete prest. Da, euskazue beste proiektu batzuk. Eta alde. Ez da zuen tokia. Da, la empresa aldi batzade, primera, netorri. Eta bakit, oitura ekin eta lagunduko zaitu. Laguntza esken finan dela. Bai, hitz egitea, jarioa. Eta gero plazerra lotu euskararekin. Hori zen gure, osea, gure obsesioa. Etxean gaztelera zen nire gurasoek ez dakite euskara. Eta klasean euskaraz. Eta arratsaldean lagunekin gehien hitz egiten duzun moduko horretan? Gazteleraz.
Ni beti gazteleraz eta irakaslekin euskaraz, baina klasikoekin ez dugu asko hitz egiten euskaraz. Lau pertsonaia dinamizatzaile gisa kontratatu genituen nolabait. Beraientzat, beraiei kontatzen genion helburua zen, bueno, ibiliko zarete gaztetxoekin, aizialdi tailerretan eta larunbat arratsaldetan eta aizialdi klub bat sortuko duzue, baina guk kontatu ez genion helburua zen, bai, baina gure helburua da zuek, erdera bizi zareten gazte horiek, izanen duzue aitzakia eta erantzunkizun bat euskaraz bizitzeko eredua bilakatuko zaretelakoz beste gaztetxoen aurrean ez. Nolabait, ja, guztien aurrean zara euskalduna, bai. Euskaraz egingo duen, edo zen momentuan, erreferentea. Euskal manantial hori da, bai. Ba, hori, bai. Hori. Eta karo, eta hori guretzat, ardura bada hemen, bai. Zerzintzen atarraien zaude, eta laguna dituzu euskaldunak, erdaldunak, eta era guztetakoak. Eta bizitzea euskaraz uniko unean, pues oso zaila da. Bai. Hemen, egoera honetan, herri honetan. Eta, bueno. Denokin egotea. Bai, eta euskaraz hitz egitea eta ongi pasatzea. Baldia. Ni kanpaldia. Kanpaldia ere bai, niri ere bai. Kanpaldia. Niretzat kontzina. Egin genuen rufa batzuk bar batean nor dagoena. Bai. Rufa batzuk hori egozkoa. Eta niri ere egitea eskulanak. Hoberenak sukaldaritza. Eta arraroena irakit. Eta ni hoberena Iban Kampaldiz. Giroa. Giroa da... Ez dakit nola azaldu, baina da oso giro polita. Nik ba beraiekin egin ditudan ekintzak edo ateraldiak. Ez da posible 16 urte beteta, txiki guzti hauek joaten ziren eta zer egiten dugu 16 urtetatik 18 urte bitartera. Orduan zegoen hor adin tarte bat oso garrantzitsu eta oso polita eta gaitzen zitzaigun hor airean. Orduan erabaki genuen sortzea formakuntza tailerra edo ikastaroa. Azten ezi, ez daitu genuen. Lehenengo urtean pues egiten ditugu haiekin dinamikak eta bai teorikoagoa, ez? Osea, nahiz eta modu praktikoan izan, lehen formakuntza lehenengo maila bada hori teorikoago, baina hausnarketara bideratu da eta eztabaidatzen dinamiken bidez, ez? Pues pizka bat pues zitzaile mota izan nahi dugun planteatzeko ekintzak, ez? Egiten dira lehenengo maila horretan edo lehenengo ikasturte eta horretan. Eta gero ja bigarren urtean egiten dituzte praktikak, egitzenego praktikaldia edo eta etortzen dira ja gurekin, beste esitzaileekin, pues, jauzi, larumlai eta isekako kanpaldietara eta saioetara, eta horrela pues, geroz eta sarea handiagoa sortzen dugu bat arrabean. Nik uste dut gehienak, bueno, ni bai, eta uste dut besteak ere, asko divertitzen garela. Bai. Beraiei galdetzen genien ere abertzerekin nahi zuten. Eta kuriosa da, baina askotan isekako gazteek esaten zuten, nahi zuten, osa, ez zutela ekintzarik egin nahi zutela gurekin egon. Izketan edo... Nahi zutela giro horretan egon. Eta askotan esate duzu, jo, bai. Pasatzen ditugu ez dakitzen bat ordu. Prestatzen ekintza horrela polit bat oez berdina, eta bakarren nahi dute gurekin egon. Osa, ginen familia txikitu bat bezala ez, taldea. Bai, ginen haien anai arreba oaizpa helduak. Bai, eta oso polita zen erlazioa. Gehiago gara lagun, ez gara begirale, ez gara irakasle, ez gara guraso. Ez, osa, ez dugu figura autoritario bat izan nahi, izan dugu zure lagun, eta zurekin ongi pasa, eta errazagoa zelako hortik eragitea. Kontatzezik eguten beraien kotilleoak, edo joan bertuten parranda, edo, bueno, ez dakit, eh? Osa, edo galdetzen genituen gok, edo galdetzen genituen gok, ere bai. Sortu zateak zabaldoz, eta hartzako zato. Bai, bai. Bai. Bai, bai. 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 Bai, bueno. Bai, hori, bai. Bai, bueno, bai. Eske lagunak edo, oza, adibidez, ni naiz burlatakoa, eta orduan ez nuen inork ezagutzen apuntatu nintzenean, eta, or, bueno, nik uste dut izeka baita ere dela atarrabiakoak edo uartekoekin ezagutzeko eta harremaneak egiteko. Eta adibidez nire kasuan bai egimitu dela harreman oso onak.
Pues joaten gara beste leku batera autobusez eta egiten dugu lo, jaten dugu, beti egiten dugu. Nola dira? Kanpaldeak elkartzen dizu asko Isekako jendearekin, eta da oso polita ez dakit. Egiten dugu batxangoak, jolas asko, beldurrezko gaubela, bai, eta divertitu asko. Bai. Nik uste, osea, gazte zainean ezaila konturatzen ze gauzek ze prestaketa dute, baina prestaketa ordu pila bat, superintentsuak, eta nik uste jendeak ez duela imaginatzen. Purea. Bai, eski ditu grumoak. Ja ez dute egiten baino lehen, bu. Zeren da, pure oso arraro bat, eta beti daude tropezoiak. Da huevo kinder bat bezala, sorpresa. Garostik lanean areato gara, luri zeunduak ondatu. Da gero gure zaten ekintza polit bat zen, momentikoa. Claro. Momentikoa zen, pues momentikoa da. Gerta daiteke edo zin momentuan, zade gustora hitz egiten eta jo, eta nola moztuko dut hau esateko, ez, venga, orain hartu matea hau egin bardugulako eskulan hau. Ez, eta ez ginen ere, ekintzarenak bai, baina nere asko, pues, ba, hau ere da izi aldea gotea borobil batean izketan. Pues, eta baini horna beritzen dudana, pues, gazteekin gehiago dela elkarrizketa hori sortzea eta beren arteko interesak, eta nahiz da igual ekintza bat prestatu aurretik eta eramanzuk materiala eta aurrera egin nahi beste batik atera bai. Sexualitatea, drogak eta gaza, osea, ez dakit, gizaki bihurtzen zaituen gaiak lantzen dira. Zitzaileak transmititu zizkiguten nik uste oso balio positiboak, gehien bat tolerantzia, nik ikusten nuen desberdintasun asko, 16 urte genituenean adibidez, Isekara joaten ginen artean, besteekin alderatuta, daude harreman oso toksikoak adin horretan, eta jendeak ez dauka bateri tolerantziarik besteekiko, dena da como superlehiakortaz, lehiakorra, eta nik hor nabaritu nuen desberdintasun handia, ze guk genituen nik uste beste balio batzuk. Giralekin, hain harremana ona geneukan ez, pues, gauza horietaz hitz egiteaz, osea hitz egitea ez zen, jo que se, el apuro eman aldizuna, ez? Estreskoak. Bai? Bai. Zer da estres gauela, bai? Pues, guk adibidez, gaude leku batean eta esaten dute, bueno, beste batera, eta gero beste batera. Bueno, batzuk egiten dute negar. Luisen kasuan izan zen dena geudela basoan eta batean petardo batzuk entzun ziren eta Luis desagertu zen irirekin. Orduan hori, pues ez ginen ausartzen joatera zer ematen zigun denei beldurra. Bai, bai. Ezke ematen du farra eta bai. Zaude pues izututa, eta ematen dizu farra. Ezke kurratzen dute asko eta orduan pues ematen du beldurra azkenean. Eta umeek eskatu ziguten egiteko beldurrezko gauela. Baina claro, adin horretan, pues ez dakit, ez genuen ikusten oso, bueno, ba, orduan egenderen jolasten, horrela, eta batean agertu ziren begiraleak, eta bakarrik, osea, ez dunez daujukatu, bakarrik agertzarekin mozorraturik, jasi ziren ume guztiak negarre, zoiuka, mesez, joatea, etxera, bueno, izan zen desastre bat, moztu genuen hor gauela, ez dugu errepikatuko, eta gero bueltatzen ari ginenean, kanpalitik, ume guztiek egin genuen balorazio txiki bat, zer gustatzen zaizu ez zerez, eta esan ziguten, oberena izan zela sustoa. Gauelekin ikustu eta azkenean beti gertatzen dela berdina, no? Hasieran pasatzen zuela super gaizki, baina gero bukatzen duzunean eta gaina guztiok elkarrekin eta hola bukatzen duzunean da, alo, uff! Gainera egiten dugu gaueletan, eta primera. Gaueletan egiten dugu pina, osea, oso handia. Osea, batzen gara guztia, ze azkenean kanpalietara ez gara joaten gure adineko, osea, joaten gara, pues, nahastu da eta horrela, orduan, egiten dugu pina oso handia gaueletan eta hori, pues, dago super daundi. Elkartzen garen guztiok, nola babesten garen elkar, eta azkenan nola lortzen dugu... Lasaitzen garen, baita. Hori, lortzen dugun bukatzea gauela. Guztiok batera. Ongi. Hori, improvisazio hietako batean? Hamar ginen izarrak ikustera. Egin behar genuen gauean mendi buelta eta izarrak ikustera, baina oso gura ditxarra, euritzaparra da, eta ateratzen oso ekintza polita, KSI, deitzen dena.
dela CSI-n oinarritua, ez? Osa, bai. Programa horretan oinarritua. Beti zegoen hildako bat, eta guginen pertsonaiak, eta asmatu behar zuten... Nortzen hiltzailea edo, ez? Zongi pasadan, izan zen brutala. Osa, lehenengo kaese gidura, eska horatze dut, hoiarak egin zuen, hasi zen tik bat egiten zen, astensorista, eta aspertuta zegoen, bere el... Bai, bere txokoan itxete, eta hasi zen bere pertsonaia prestatzen, eta zatzen, ba, pues egingo tik bat dudara. Eta, ba, bukatu zen horrengo gunean kriston tortikulizarekin. Sistematizatu genuen, nola sortu kasi bat, eta pertsonaia banatu, pixkat hildakoa, ez, hiltzeko arrazoiak, eta bakoitzak izan behar genuen hiltzeko arrazoi bat. Eta gero egiten genuen alako batzar bat, eta gazteak bihurtzen ziren epaile, orduan, hor lortzen genuen ere, gazten artean ere, ez tabai da euskaraz egitea. Beti zintitu dut izan dela hausnarketako tokia. Ez? Sortzeko eta hausnarketa egiteko, eta ez dela izan alako, takit, enpresa... Pentsatzen dut gu egin izan ez bagenu hau, beste norbaitek seguraski pentsatuko zuela egin behar zuela. Ze orain nik ez dut ikusten atarra behat karrikaluzeri gabe. Bara, azpimarratuko nukeen karrikaluzeko gehi urte hauetan berritzeko eta esan duen gaitasuna, ez? Eginela egiten oso gauza garrantzitsu bat. Oso garrantzitsua. Osa, ni sentsazio hori izan nuen denbora guztian. Hai. Naiz eta zen, jo que se, lan oso ongi pagatua, asteburuak tartean, bueno, igual jendeak ez du baloratzen gehiegi, beste militantzia batzuetatik, baina garri genuen hor geundenak, ari ginela egiten ba, historia, nola bait, herri honetan, eta bai horrela izan da. Eta begirale ibili diren entzat ere, izan dela tentsio eragile bat, ez tentsio negatiboa, eh? Harreman horiek hasieratik euskaraz egite dituzu, ez? Eta zure ja ohitura bihurtze dituzu harreman horiek euskarazkoak izatera eta normaltasuna sartze dituzu. Nasgune bat, ez? Pertsona euskaldunentzat. Ona da, pues nolabait eta arrabian euskaldunon sare bat sortu dut eta nolabait kaletik zuat, eta badakizu nor euskaldun den, norez. Eta nolabait, pues herri kutxu bat eman, eta ez kuadrilla edo lagun talde bat egitea, ez da, azkenean. Nola zabaldu den eta nola onditu den. Eta erreferente sortu, ez bilakatu dela, ez? Egin bai. Bat den aurre. Osa, orain da, karrikaluze erraldoia. Ez bakarrik euskararekin, baizik eta baloretan ere izan dela oso garrantzitsua atarrabian gazte askorentzat. Eta... Dik uste sortzen diren harremanak, ez? Azkero kaletik elkartzen zara, ja erreferentea bazara edo, ez, aitzakia da duzu euskeraz egiteko pertsona horrekin. Antzai gabe, ez, gure artean sortzen diren eta sortu diren eta sortzen diren harremanak, ez, belaunaldi ezberdinen artean, begiraleen artean, begirale eta aurre edo gazteon artean, eta ikuste horiek denboraekin, ez, edo denboran zehar mantendu egiten direla, niretzako hori positiboena izango zen. Piztinan, entzunean eska bati esaten, baditu amabi, hasi da urten isekan, lehen gazte kanpaldira joango da, ezak izan, eta esan zuen, ai, eske, karrikaluzen dena da guai. Eta esan nuen jo, ez da guai. Arai hartan, kalean ez nuen ez da hitz bat ere euskeraz. Orain, bilabez hartzen dut, eta batez ere gazteak, ikastolatik pasatu direnak, euskeraz hitz egiten dutela, eta posten naiz, eta nik uste karrikaluzek lortu duela normalizazioa. Us badela bere helburua, ez? Con lo cual ba bikain. Nerezako zentzu horretan naiz eta tarrabian elkarte euskaldun asko egon eta bueno, mugimendu euskalduna egon karrikaluze izan da hor jarri duena fokoa, ez? Eta oso foko nerezako super garrantzitsua dela erabilera eta entzutea euskara kaletik eta ostia nerezako pausu oso handia izan da teoriatik praktikara joatea zentzu horretan, eh? Herriko euskalduntzearen prozesua edo berez azkeneko hamarkadetan ezin dela ulertu. Karrikaluze gabe, karrikaluze bezalako taldeak behar dira azkenean atarrabia herri bat da eta hemen karrikaluzek duen bizitza, beste toki batzuetan ez dago. Izatza euskalduna eta jendea hitz egitea euskeraz beti. Ba, agian jende gehiago euskara jakitea. Bai, euskara igual. Zeren dago
jende gutxi dakiena orain. Ba, pues, Atarrabia osoa euskalduntzea, ez? Bai, horrela, bai. El gure hondi bezala. Ameste. Bai. Amestu bai binen errealitatea, bestelako da. Eta orain, lehentxeago euskara jasotzen zituen erosoak, oso nabarmenak ziren, baina orain oso sutilak dira. Eta izugarria da. Binen izugarria da, gero eta, bueno, nik ikusten dudana nire inguruan, nire lanean nik ikusten dudana da, osea, bain dela 10 urte aur guztiek, osea, antzerki tailerretan euskaraz baldin baziren euskaraz egiten zuten, orain ez dizut ez da hitz bakar batera euskaraz esaten. Orduan, atakeak jasotzen ari dira beste modu batean, beste bide batzuetatik datoz, horrexegatik Karrika Luze bezalako taldeak behar dira. Eske hori gainera egin beharko da urte askotan normalizazioa lortu arte. Hemen aurreratu da, izegiten da, eta dena, baina falta dira beste pausoak ere. Oso bronka delakoz ametxetatik. Oain dikan gehien ekulartzen ez dutenean, pentsatzea normalizazioak eta bezurra da. Osea, oain dikan badugu bide izugarria egiteko, ulertzen duten pertsonen jende kopurua asko handitzeko, ze horrek emango digu bide gutxienez hitzen analiziteko, elkarrizketa asimetrikoak erabilita bada. Beti egon da egokitzen eta moldatzen egoera ezberdinetara eta egoera berrietara, ez dakit Karrika Luze izango den, baina hor egongo dela seguro. Ego ditzen da Atarrabia asko aldatzen ari dela, ez baita ere, bai Nafarroko gizartea, baina Atarrabia ere bai, hartzen den inean edo etorkinak agertzen egerturatzen diren inean, ba, guzti horri erantzun bat behar zaio, ez? Eta beste horretan da ona erronka. Erabileran, ze berez, euskaldun badaude, euskaldun pilo bat Atarrabian, baina falta zaigu euskaraz hitz egitea. Kompromiso hori pixka bat hartzea. Nei etorkizunean gustatuko litzaidake hori pertsona gehiagok euskaraz jakitea, bai aurrak, euskarazko irakaskuntzaren bitartez, bai helduak euskalterrien bitartez, eta azkenean hori hemendik urte batzutara gutxienez 50 urtetik berako pertsonen gehiengoak gutxienez euskaraz ulertzea. Ba, nire gustatuko litzaidake gure arteko harremanak aldatzea, euskaldunen arteko harremanak aldatzea. Hizkuntzari dagokionez, noski. Ze gaur egun jende asko gara euskalduna eta gure artean oso gutxitan egiten dugu euskaraz, kuadrilla, mikotarekin eta horrela. Ni lehenengoa, eh? Eta gustatuko litzaidake pues hemendik 20 urtetara ohitura hori aldatzea. Azken finean, lortu behar duguna da jarrera aldaketa bat. Epeltasunean eroso bizien horiek aldekotasun batera pasatzea. Empatia erakustea euskararekiko eta baita euskaldunekiko ere. Egina. Bueno, ba, niri iruditzen zait Karrika Luzek hemendik 20 urtera edo etorkizunean jarraitu beharko lukela izaten Atarrabian euskararen sustapenerako erreferente bat, ez? Eta orduan egon daitezela egon beharreko aldaketak, belaunaldien artean transmisioa egin beharko da, gaztei ekarpenak egiten utzi beharko zaie, eta bueno, egon daitezela egon beharreko aldaketak, baina hori, ez? Euskararen normalizazio prozesuan izan dadila tresna eraginkor bat.